Basoan galduta. Duela 2 ordu joan da irakaslea. Zerbait gertatu izan zaio. Nik uste du optimoak garela. Frantsesak oso errekazio onak dituzte. Hori da, pasen ba. Venga, hortik dela. Hortik. Nik iparratu bat dauka. Baina uste dut, bueltak ematen gari garela. Orduan, buelta markatuko dugu. Eta horren antzema dugu. Ondo da. Zan dizuet bueltak ematen gari garela. Ia, Nunga dituko gara gaua pasatzen? ongi. Ikusi basiope bat. Ai, Oskar, ane. Ezin. Gainaba daukago afariak. Orain, zu gurbila iban. Zu da bila, nire gurbila iban naiz eta zu basurdea prestatu. Zer dizu, zualetiko. Venga. Badakizu beldurrezko historiaren bat? Ba ez, baina seguko honako, Ainhoa baiet. Ainhoa. Badakizu beldurrezko historiaren bat? Bai, baina gurea dut. Kontatu mesede. Ondo da. Bazen behin aizkolari bat, historia gomen inguruan gertatu zen, Bazen behin aizkolari bat, egunero irteten zela bere aizkolarekin, galdutako umeak hiltzera. Igati? Ainhoa! Santi! Aizkolaria! Lasai, ez dizuet minik emango. Txamonan sua dago eta bero egoten da. Afantzeko emango dizuet bertan. Bueno. Ira gaia. Zertarako. Bera modu afaria. Kezko azoka, nire handea egiten du. Bai, egia da. Hemen bizi zara? Bai, hemen bizi naiz. Tori, zopa beroa daukat denentzat. Tori. Eskerrik asko. Nola da zaudetela hemen? Bai, irakaslea joan da eta gero bai nintzen hasi da eta onke gara eta orduan zu agertu zara. Bueno, gaur hemen behin duzuelo, horre ingo zuen, eta nik hemen ingo zerbait behar baduzue. Bihar goizean abiatuko gara Otepel, badakin non dagoen. Oso gozoa da.
Ondo irati. Zer gertatzen da? Zer egin diozu iratiri? Nik ez dut ikusi, non dago? Nondako? Ez dakit. Ai, handiak ez dut dago komunean. Benizka, ze sustoa lan iguzu. Bueno, ba, ja zegoen, bueno, poste botella dira. Bide bizitza dugu aurretik. Denak esan zuke zerbetenez, atertuera kontu gara hemen. Preso dute? Ez. Goazen da.